Gaur pozik ez dagorik, ote da inor, gustora egon behar, genuke derrigor, erregaliz beteta, zintzo eta jator, olentzero menditik, gure gana dator. Horretxegatik gaude, denok alai, eguerritan zaririk, nok esote du nahi, Baskal ondoan denok, olentzeroren zai, berandu datorrena, ezin egon lasai. Gaur dugu egu berri, atzo berriz gabon, pozaren pozarekin, ezin geldi egon, olentzero galdu da, inork ez dakinon, zaidauzka txirrimirri, eta txiribiton. Estalpea prestatzen, ase enreroa, baina azkenerako dago txizberoa. Mirri! Baina, nola esan daiteke txizberoa? Baina, Mirri, irekin ez dago gauza honik. Lehen txizkeroa, orain txizberoa. Hain zaila alda txizberoa esatea. Tira, zuek eserizin besteke eta jartzai bestela iduzuen bezala. Oso ederki egin duzuen, saioa benetan ederki. Eta olentzero etortzen den artean, baina Mirri, nola esan diteke hori? Nola esan daiteke txizberoa? Bueno, ez du importa. Noiz baita etorriko da gero olentzero eta bitartean gauden lasai. Ikusi duzuena ensaio bat besterik etzen noski, baina badakizue zeren ensaioa? Gaurko honetan, bazkaltzera olentzero gonbidatu dugu. Eta noski, bera etortzerako, honelako aipamen bereziak eginteko asmoa dugu, horregatik ari ginen ensaiatzen. Zaudete, ikusiko duzu eta ze jai bikaina egingo dugun elkarrekin. Zer gertatzen zaizu? Pasa altzaik aserrea. Asarrea ez, Mirri eta Txiribiton, ez dut inongo asarrerik. Baina kontuan edukizazuen Mirri eta Txiribiton, gaur olentzero gugana etortzekoa baldin bada, gauzak behar bezala egin behar direla. Txukuntasunez, eta agur bero-bero bat emateko prest egon behar dugula. Hortan arrazoi duk. Tira. Ik pentsatu alduk Txiribitun nolako agurra emango dioan, olentzerori, nolako agur bero-beroa. Ea. Ai ama, zer aspatuko zuen gure Txiribit. Oso naiztimo berogailu bat ekarri. Oso erra. Mirri, meserez. Txiribiton, kentzazu trastea hemendik eta erakutsi ez aiguzu, meserez. Mirri, nolako beroa, nolako agur beroa eman behar zaion olentzerori. Ez dakik era askotako agurrak direla munduan. Esate baterako. Agur aristokratikoa. Ala, lagun arteko agurra. Ala, jarri purdia pixka bat. Futbolisten agurra. Ala, boxeolarien agurra. Tira, Mirri. Nahikoa da. Era askotako agur beroa. Asko dira eta nahikoa dira. Beraz, ikasi duk Txiribiton nolako agur beroa eman behar zaion tira ba. Txilina jo dute.
Ziur olentzero bera. Mesedez, Belenekoa, jartzit ez zuen lekoa. Tira, engerutxoak eskuak ondo jarri. Astotxoa pixkat ezkerrerago, hartzaile ere, Sajoseren onduan, tira. Zibito, june ibili, atera. Zaba. Ondo jartzit ez, mesedez, begiratu denak, oierri fartxun, Josua gara ere. Baina, Ba, hau olentzero pila? ez mirri hauek ez dira olentzero. Ez? Hauek aurrak dira. Bai? Zuek esaltza daite olentzero. Ez gu kantatzen gabiltzan haurtxo talde bat gara. Etxez kantatzen ari zareten aur... Ze ondo. Eta hemen zen nahi duzue, kantatu ere? Bai. Ba, kantatu nahi baduzu erdun. Tira, hasi zitezte kantatzen. Guk entzun egingo dugu. Abenduko hilaren 24ean, Jesus gure jainkoa jaio da lurrean. Harin kristauan, harin bai Belena, Jesus adoratzera. Andan lasterrena, harin kristauan, harin bai Belena, Jesus adoratzera. Andan lasterrena. Lagunabean ospatzen dugu guztiok afariona, bisigure gatzak aiuxatxa, txabakuntza berak alduna, gero txurrupin panardota bat errakatuak hartuta xau-xabuka. Abenduko hilaren 24ean, Jesus gure jainkoa jaio da lurrean. Harin kristauan, harin bai Belena, Jesus adoratzera. Aldan lasterrena, harin kristauan, harin bai Belena, Jesus adoratzera. Aldan lasterrena. Beste bat kantatu dezatela. Kanta dezatela beste bat. Beste bat. Aintza donokia, jangoiko altxuari, lehentza zorun aludia, naugoko zintzo dunari. Hau txikitxo ta polita, aio zaigu Belener, guazen pozez ikustera, guazen danok lehen bailen. Aintza donokia, jangoiko altxuari, lehentza zorun aludia, hau gogo zintzo dunari. Ene berron ezera, edozein lurre jabe, zertan zaude kutxun hori, ino laguntza gabe. Aintza donokia, jangoiko altxuari, lehentza zorun aludia, hau gogo zintzo dunari. Benetan, zoragarri egin duzu zuena. Ai, maledoxe. Ai. Intxaurrak eta goxokiak. Ai, nolako mutiko jatorra eta majua. Ere bizot. Oso majua. Baina mirri. Ez digu bat, saku bat goxokik ez da intxaurrez beterik eman. Baina hori... Hori ez da zuentzat. Noski. Noski, ez tea guretzat. Ez. Eta ordu ez zertarako eman digu.
Ba, zuek zerbait gehiago bota dezazute. Noski, kalez kale dabiltzen aurrak badira, eta etxez badabiltz, noski. Guk hemen gauza gehiago sartzeko gainera. Bai. Baina, alprojalena. Mirri, mesedez, Mirri, baina zergatik aizain zekena. Gezurra dirudi, honolako zurra izatea. Zaudete lasai haurtxoak, oso ondo kantatu duzue, zoazte orain sukaldera, eta amoinak izango du zerbait zue guztiontzat, eta beteko duzue agian zakua. Hala, urren arte, segi! Agur, zoragarri egin duzu eta. Tira, Mirri, baina, nola izan indeke onelakoa? Esku zabalagoa behar da izan, Mirri. Eta txiribituen? Atea zabaltzera, Juan Duk. Kontxo, hemen da torta. Olentzero! Mirri, olentzero nola izango dira. Hauek Maurizio eta Felix dira, bastango txistularia. Zuek izaltzarete bada olentzero. Ez, Mirri. Gugara bastango txistulariek. Guztiz Olentzero ezaguna. agurtzeko, unate, jotzera, soinu jotzera etorriak. Aizu, Felix, tira, hemen zareten, baina nola zitorri zarete onera zuek hau? Ba, olentzero hori agurtzera. Olentzero agurtzera. Bai. Zer dio orain txiribiton? Ziura moñari, ikaragarri gustatuko zaiola txistulariak entzutea. Deitu itzazu, deitu itzazu. Beraz, kanpoan hotz eta barren etorri zarete gurekin egotea. Berotzera. Ederki iruditzen zen. Aizu, ara, hemen dator Ramoña, hemen dator. Mauricio eta Felix, hau poza! Amonan, hemen du amonan. Ongitu. Agur. Agur, zenbat urte ikusi Oin bertze demoran gabe. kusi gabe. Agu ikusi nahiak eta orai etorri gera. Alaxe da. Orai etorri gara. Aizu, Felix eta Maurizio, hemen zareten ez, zuek jakingo duzue kontakizunen bat edo beste zera olentzerori buruz? Bai, beti zerbait ere gelditzen da leheno aitutako gauzetan eta... Gure gara. Olentzero. Zen gizon bat, lodia. Lodia? Mendia bizizen bat. Kontxo. Ta jale gorra. Etzaidazula esan. Fripondi batekin. Etzaidazula esan txiribiton baino jaleagoa zela. Hau, jale alda. Izugarrik jalea. Ba ordena, launen bat izango. Jale izango. Eta, torro izen goziak eta. Ana, tratzen diote gazta handi bat. Bai. Ba, eta, gozitu haitzen da jale handi. Gazta dena jamintzunare. Kontxo. Eta gero mututu egin zen. Txiribiton niolako zerbait gertatuko. Gero, ondo jurtian berriz ere torri zen, eta berri goziak eta atera zioten gazta. Baina, erdia jan ordeko, kendu egin zioten, bertzera mututuko zela eta. Ba, jare bazitun japoiak eta botilarduak eta, eta egin zuen jate bat berriz ere, baina ez zen mututu. Eta jatle handia, eta bihar torriko da una bazkaltzera. Bai. Gaur, ez bihar gaur. Bueno, gaur. Haren zai gaude, horregatik nahi. Orden torriko da lesta. Noski. Eta kusiko ze jate egingo duen horre. Ai, prestatu den bai beretza. Amoinak nahikoak eta gehiago prestatu ditu. Abaztue, Maurizio eta Felix, hemen zareten ez noski zerbait joko diguzue. Bai, horta. Eta ze eskeniko diguzue? Joiak egiten dena. Joiak? Tira ba, hasi zeike. Estaietako kantak. Estaietako kantak, bastango estaietako kantak. Hasi zinezteke nahi duzuenean. Ja.
Andre nobian, ile horian, edekizazu atarian. Andre nobian, ile horian, edekizazu atarian. Badakarragon banda Juan Martin Bizarraundian, ile horian, edekizazu atarian. Badakarrago banda Juan Martin Bizarraundian. Hemen heldu naiz, baina beldur naiz, penak izango te ditugun maiz. Hemen heldu naiz, baina beldur naiz, penak izango te ditugun maiz. Gupenetatik libratzia elitzako izango gaitz. Baina beldur naiz, penak izango te ditugun maiz. Gupenetatik libratzia elitzako izango gaitz. Horai, senarra geraten jo bera emaztiari. Nere maitia ez egon sustoz, bizikon gera munduan gustoz. Nere maitia ez egon sustoz, bizikon gera munduan gustoz. Palazio bat egin gonden guze kalez edo lastoz. Ez egon sustoz, bizikon gera munduan gustoz. Palazio bat egingo, de guze kalez edo lastoz. Orain, txaleta palazioa egin jarri zuten, egin zuten. Eskaleraka barrez, salagiratze berdez, teilatu ban berriz belar idorrez. Eskaleraka barrez, salagiratze berdez, teilatu ban berriz belar idorrez. Lan horien egiteko ekarriko baigorriko piarrez. Iratze berdez, teilatu ban berriz belar idorrez. Lan horien egiteko ekarriko baigorriko piarrez. Animo eskonberriari. Gazpitan nengoen bertso betaz. Guazen sukaldera bokautxo bat hartzea. Etorriko zate gukinenekin eta kontu-kontari biliko geha. Guazen sukaldera. Gero arte. Txiribiton. Ator, tipo goxetia. Beti jaten pentsatzen besterik ez da. Bai, gizona, horretxegatik zeok hain potolo, bea, nolako tripa duen. Lasai egon, Txiribiton. Gainera gauza bat bururatzen ari zaite. Olentzeroren zai gauden bitarte hontan, eta guztiz potolo hauen ez, honena, zera, lasaitzeko ariketa batzuk egitea da. Lasaitzeko eta bide batez flakatzeko. Ikaragarri potolo dagoelako. Eta mirri, ere, ez dago alferri galduta. Beraz, biok egingo dituzute ariketa batzuk hemen. Ja, erakutsiko dizuen nola egin. Mirri, jarri eskuak lurrean. Eskuak lurrean? Bai. Txiribiton izango duk ire laguntzaile. Txiribiton. Ni lagundu ingo nau. Kontxo! Mirri hanketatik helduko duk goi aldera. Ea? Txiribiton, heldu hanketatik. Ea, heldu? Heldu! Baina Mirri, zer? Hori dio nik zer? Uzkartia lena? Ez dina luen beste garai momentu batetan itxo egin. Tira, asaitetzen berriz ere. Eskua lurrean eta Txiribitonek heldu bitza bere hankak. Tira, zai gaudeta. Ea! Heldu, Txiribiton! Heldu! Mirri, jakin aldaiteke zer gertatzen zaigan gaur? Nien nauk izan! Zein izan da ba? Estalpeko astoa. Tira, estalpeko soinu hemen bertan izan denean. Berriz ere Mirri eta Txiribiton eta oraingoan, mesedez, behar bezala egin. Tira! Bea. Tira, Txiribiton, ez da inbesteinekoa. Tira! Txiribiton! Mirri, baina nahikoa da! Baina, ez da duzu ulertzen. Kiretxonekin olentzero etortzen baldin bada alde egingo du, ez du hemen gelditu nahiko. Txirrina berriz ere. Oraingoan bai olentzero dela, Mirri eta Txiribiton. Seguro olentzero dela. Oa meserez atera, irikitzera. Belirikoa! Estalpekoak, hartzen dizte berriz ere zuen lekuan. Tira. Azkar badator da olentzero.
Ja, Josu aurra arbeza mesedez, ja, aingerutxua biak eskuak ondo jarriak, ja, idia pixkatara xeago, Kaixo, arratsaldeon, baina... Baina hauek ez dira olentzero? Gu dantzariak ea. Eta zertara zatozte hona? Dantza bat estalpe aurrean eskaintzeko. Estalpe aurrean dantza bat egitera? Estalpe aurrean dantza bat egitera? Oso ideia polita. Zein dantza? Minuetoa. Minuto bakarreko dantza! Eix! Mirri, ez dutela minutu horretan. Minuetoa esan dutela, eta hori benetan dantza polita da, Mirri. Tira, hasi zindezdeke dantzan, hasi. Guazen gu ikustea. Iskito nelako dantza inosuak, Mirri, meserez etza konparitu. Bueno, dantzariak, merezi duzue eta zoazte sukaldera eta amoinak seguru zuentzat baduela mokautxo txikiren bat ere. Eskerrik asko eta horren arte. Agur! Agur! Berri xerez jatea esina, olentzero etorri bitartean, hemen zaik. Mirri eta Txiribiton guztiz kezkaturik nago oraindik olentzero azaltzen ez deniz.
Eta gauza bat pentsatzen ari naiz. Ea, Zugarramurdira noa. Bertango sorginak, Andra Josepa, trompetak edo, agian jakingo du zera olentzero honen berri. Jakingo du non da bilen edo zer gertatzen zaion edo lako zerbait. Beraz, banoa Zugarramurdira. ziur, txirri tortolikan joango dela azkarka horrika, eta baldakin nola bueltatuko den. Erratz baten gainean. Graziana! Ekarri gatza, bota gatza, esker! Gatz pixka bat! Pixka bat gehiago bota! Ai, bestiz! Txolo! Gure entzeka da, guztia! Ondatu nahi adu! Txolo, kontxo! Bai afari goxoa prestako dugula gaurkoan! Enei zoroitzen ondon nondik zen. Baina lezezuloak hemen nunbait behar du egon. Hortik izango da. Banoa. Papo, graziana, kutsu. Hainbeste iztea bota behar. Ara, hemen dugu Andra Josepa bere laguntzaile batekin. Andra Josepa trompeta, erreginaren lantzeta, triunfa la virulero, iaufa la virula. Kaixo Andra Josepa trompeta, zer moduz? Zintra Josepa eta zinporru. Ai, ma. Kontxo, zindatin botxatxu hau. Zezabitza hemen olako kantu eta dantzatan. Barkatu, Andra Josepa trompeta zinelakoan nahastu egin zaitut, barkatu. Zeharo nahastuta zabitza bai. Bai, nabaritzen. Andra Josepa trompeta, favorez. Barkatu. Graziana eta Bitxori. Kontxo, postuzen naiz urte askotan. Eta, Andra Josepa trompeta ez dago orain hemen? Andra Josepa trompeta oporretara joan da. Kontxo. Bai jauna. Bai? Neguko partez, bai jauna. Zera, aurrezki kutxaren zozketan, Bai? jubilatuentzako bidai bat suertatu zaio, eta Benidorrea joan da. Enekienik sorginak onela bidaiak eta oporrak eginten zituztenik, Agina zergatik ezpa. Kontxo? Bai. Eta zuek zertzarete bere laguntzaileak? Gu laguntzaileak? Bai. Guk ez dugu inor laguntzen. Kontxo. Graziana eta Bitxori. Beraz, zuen kasa ari zerate orain eltze horretan xagu esteak eta igelankak eta xaguxarren birikak eta onelako bitxikeriak egin Aizu! Zer? Zertan etorri zara ona, holako zerrikeriak esatea? Favorez, ez naska ebanguri, Kontxo. Ez? Baina zuek ez altzerate sorginak. Gu sorginak? Noski, Gu sorginak! Graziana, gu sorginak! Gu gara Zugarramurdiko neskatil pinpidinak! Garai batean behintzat. Ni batez ere gainera. Nahastu egin nahi zor... Ez zara nahastu. Ez zara nahastu. Eskerrak. Hori txantxa txiki bat besterik ez da izan. Gu sorginak gara. Sorgina zarete. Eskerrak. Bai, sorgina gaituzu. Zuen gana etorri naiz Andra Joseparen gana, baina tira zuek hemen zaretenez, zeran entorren, zuei, zera mesede bat eskatzera, zuen konjuru hietako baten bilan entorren. Bai, esan bai, baina... Noski, konjuro horren truke... Bai. Beharko diren txamponak ekarriko zenituzke? Noski, nahiko diru ekarri dut, behar den guztirako. Esi da zue, konjuru batetarako zenbat txampon Ea, ekar. Baina, aizu... Ez dakit nahiko egongo diren, Noski badagola nahikoa, nere diru guztia dago, aizu? Bai, nik uste nahiko izango dela. Baina oraindik ez dizuet esan zertarako den eta ze konjuro behar dudan ez dizuet oraindik esan eta... Ez dioa jolik! Gu geure magiaren bitartez, edo zein gauza egin dezakegu. Dena badakigu. Beraz, alde intzazu. Baina... Alde! Geure konjura prestatu behar baitugu. Beno. Ez hartzeko aginduko dizugu gero. Konforme, bere ala etorri... Alde! Graziana ez aitxatxua izan, Kontxo. Nola esango nion tipo horri Zugarramurdiko zerorak ginela. Eta Andra Josepa oporretan dagoela aprobetxatuz, bere heltzean zurruputuna pestatzea etorri garela. Izala iskonturatu, tontola! Izala iskonturatu! Horrek nolako txamponak dituen. Gaur zurruputuna faldu ordez, langosta,
kabiarra eta bara palduko dizkina gure eska. Sorgin hauiek oso sorgin ote ziren ere. Gainera diru guztiak kendu didate. Lehen da bizi, nire xoxak birreskuratu. Eta gero eman behar dien nik oiei. Ederra, badaki zer egin. Graziana, nik uste ja puntxo handagola gure konjurua. Ea, probatu pixka bat, ea nola atera zaigun. Ea. Aproposa kanpo larroxo horrentzate, tragoska bat edan eraziko zinugune. Eta xoxea guretzako! Andre Jose Patrompeta, erreginaren lantzeta, fala birulero, kaixo, aizkaria. Kaixo! Zer, prestatu alduzuen ere konjuro hori? Lehen ez baitizuet esan, baina ni olentzeroren bila nabil eta zuen konjurua behar dut olentzero non dabilen jakiteko. Gure konjuroak edo zein gauzatarako balio du. Poztuzen naiz oso. Aizue baina zuek zugarra murdiko sorgina zareten ez ba? Bestelako bitxikerita magiak egiten ere jakingo duzuen, noski? Bestelako magiak? Bai? Bai ala ez? Bai! Esango dizuet. Esango dizuet, aspaldidanik nago irrikitzen benetazko bitxikeria bat ikusteko zorian. Esan olakoa? Sorginak erretza gainean jarri eta egan egiten ikusinen dituzke. Egan! Egan, bai! Hori egitea posible alduzue? Bai! Guk edo zein gauza dugu posible. Tira, ba, egidazue. Baina... Antxo, poltsa txikia ekarri diguzu hortarreko. Poltsa handiagoa behar dugu. Ez zaitezte kezkatu, ekarri dut hemen poltsa bat beste diru guztierekin. Bai, ekarri. Gauza bat egingo dugu, nik poltsa handia emango dizuet, baina lehen eman dizuedan txiki hori itzuli beharko didazu. Ez da pentsatu ere. Esango dizuet Lo que se da no se quita, santarrita. Esango dizuet zergatik. Nazue etxera itzultzen utziko bat esosi gabe, nik diru asko dun poltsa emango dizuet. Ean olako pisua duen horrek? Pisua handia du, Bai. Nahi alduzue beraz, tratuak tratu. Bau, eta porruak porru. Hori da. Horixe. Beraz, egan ikusi nahi zaituztet. Egan ikusi nahi gaituztet. Erratza gainean, bai. Bai. Hartu ditzagun erratzak. Zer? Geo nahi, Kontxo, grazia. Atxo, grazia. Begira nolako, salto ederrak egiten ditugun, Ea, Andre Jose Patrompeta, erreginaren lantzeta. Fala birule, jau, fala birula, jau, fala birulabi. Zeiru ditu? Tira saltoak, narratxamarrak, baina nik egan ikusi nahi zaituztet, Graziana eta Bitxori. Ze uste dune, jumbo bat garela, Kontxo. Nik xoxak eman dizkizuet eta egan ikusi nahi zaituztet. Sorgina baldin bazaretez duzu inongo problemarik. Guk ez daukagu inongo problemarik etxetorako ere. Egan egingo dugu. Tira ba, egan. Ikusiko duzu oraintxe. Sei, Graziana. Noski, saltoak egitea nik ere egin dezaket eta ederraskoak egiten ditut, baina egan ikusi nahi zaituztet. Eta hosi. Ea egan. Graziana. Tira, egin egan. Bai ez pa, Kontxo, itxe pixka bat. Hain sorgina bazaretek. Bat, bi eta hiru. Ai, madarikatu alenak emango dizuen nik zuei. Nazkanteak. Ikusten dezuek ez didazuela ez konjuru bat ez da ez ezer nire problemari konponduko. Beraz, banoa hemendik sorginalenak. Ai, Maria eta Jose. Ai, Graziana. Ai, nolako jipoiak eman dizkiun. Baina, karri, pultsua, hortxe dauta. Karri. Bentsat, jipoi askoren truke baina, poltsa ederra lortu dinaguia. Harriko eskorrak!
Siri ederra sartu digu kanpolarren zorrek. Mirri eta txiribiton ere zugarra mordirako bidai hori alferrikako izan da. Ze zorginek esaltzekiten olentzeroren berri. Zorginak edo atsoak edo niz dakit. Ez zuten tutik etzekiten. Eta gauza bat esango dizuet, adarra jo nahi izan didate eta nik arpa jodiet. Nik uste, dolentzero izango dela, badu garaia, ez da? Oraingoan, ala behar dizu. Tira. Korreka. Mesedez, belenekoak. Belenekoak, venga, azkar! Bai! Bai, badakite. Azkar! Tira. Harri azkar! Ja, San Jose, Protestarik ez, lekuan. Ontxo. Tira, jartzitezte hor. Bakoitza bere lekuan, ondo jarri. Hala, txirribiton farrez etorrek. Zer Txiste bai kontatu baldik ba. Bai! Ni arpajolea profesionala naiz. Arpajolea zarela zu! No, hau txikita! Arpagolea baino, etorri bezain pronto bezain jun, ontxo! Eta txiste hona txiribiton, bai! Bai? Aitzak, orduan txiste bat... Bai, gizona, bai! Bai, doxoen arri bat edo. Tira, Are oia. aizue, belenekoak, Amuñari abixatu, amuñari abixatu. Zatozte hona txisteak entzutera, zatozte. Hala, txatozte hona denok. Ja, eseri hemen. Hau arpajolea da eta txisteak kontatu behar dizkigun honbait, ja. Eseri. Ja, hasi kontatzen. Bueno, hau, enetzan tipo bat, Bai. kalian zikoan bere liburukin daula, da, etzan oso kabalo aitakoa. Bazikoan, da, hor ikusten du beste bat, langile bat, espaloiak arreglatzen bere kompresoriekin. Ta. Gute zaiota. Jo, herri, guztu hongoiz, Moto behir eginda, guztu hongoiz, moto behir eginda. Bestiek. Hauen, eman emeztxon tankera, hau ez oso kabala. Urrun gauna aia duta berriz berdin. Bestie beli burukin da, bestia. Kompresori eginda. Jo, gaur bai, gaur moto behir eginda, guztu hongoiz, moto behir eginda. Hauen, bestia, ea, malaretxian da. Bilarazti egingo ez, bilarazti egingo eta. Urrun gaunien etorreta. Jo, gaur, moto behir eginda, guztua, Bilar jota garrotu gautu. Urrun gaunian, hor ikusten mendik, beli urukin nola datorren. Garratziek izorratuko ez, hartzen mendik ladrilua. Jarre mendik kantoi batien, bota bilola ladrilu bata. Kasuali, egun hartan, atzeti barren etorri bestia, hor harrapatzik gola. Jo, gaur transistore bere eginda, Oso ona, beste bat. Hau, Tolosako gazte bat junda, Gasteizea, da, Gasteizen bakiz, bide nola dan, dato kalia, kaleik, principalena, Gasteizen da, ua biletu behar dula eta batik aldez kasiste jo. Mesedez, dato kalia nundon baldakik eta, barkatu baino ni arrasateko nauk, honea lanea torri nauk eta etzakit. Beste bat handa. Mesedez, dato kalia nundon baldakik eta, barkatu baino ni honea estudiatzea torri nauk eta hemengo berri etzakit, mote. Beste batan euskaldien da, torri pixka mesedez. Dato kalia nundon baldakik eta, barkazan mote baino nik kanpoko nauk eta hemengo berri etzakit, barkazak. Josia, malaletxian. Emakume batan ikusten du. Aizu, zu Vitorian altzea da, ez ni Fermina. Hau, zan, gasolina batian, etortzen da, Mercedes bat, gehatzea, gasolina botatzea, atzetik, mobilet bat. Bila gasolina botatzen. Mercedes hori botatzen jo gasolina, mobileta da bai, Mercedes hori ateatzea, primera, bai huata, mobiletu jatzetik. Hor pasatzen jo. Badio, bestia, ez da posible, moto alu hau. Sartzen jo segunda eta Mercedesak. Mobiletatzetik. Hor pasatzen jo berzet. Badio, ez da posible. Tercera sartutan. Atzetik handi bizkia eta bestia ziro nervioso, ez da posible. Sartzen jo kuarta eta berrez berrez malaletxi pasatzen da, be pale aiatu enian. Esplikatu galdiak, moto alu horrekin nola bililik nola velozia da. Bo arraioa esplikatu, nola arrapatizkiek tiratiek, tapakin.
Agiago. Hau, barku handi batian, bazik-bastin bebiziko jende pila, ez da? Ja, itxasun aurrea, bazik-bastin, alako batian, itxaso txarrazan, arkaitz bat jota, barku bat bipusketan hor gehatzea. Eta danakan putzun batea, bestea, altzan bezala, eta hor, berroi balauno hor juntzeia. Salbatu, tablan gainean da nola bat eta tartien apaiza bat, da, apaiza horrek esaten joan, bueno, hain, jangoiko erreztu egin bizkideo, jangoiko aber guri salbatzei jun da, hola, erreztuek. Zuek esan bia zuen nik esatetena, Nik esatetena esan zuek. Eta danakan bildurtut eta. Gure aita zeruetan zeranat, gure aita zeruetan zerana. Santu izan behizu iztenat, santu izan behizu iztenat. Alako atien etortze golatu ondia, eta juta! Apazoi, tabla, ta! 2 por 1 es 2, 2 por 2, 4. Oso polita, bai. Beno, gu olentzeroren zai gaudenez, zera egingo dugu. Artean, Ator nerekin zukaldea mokautxo bat hartzea. Hori, tira. Aierki kontatituk ez dakiztiak, ator. Ator zeitzak aurrea. Mirrita Txiribiton, olentzero etorri artean, zergatik ez dugu jolasen bat egiten? Nolako jolasa? Bururatzen ari zait bat, benetan bikaina. Ea nork egiten dituen hobe animalien hortxak. Animalien hortxak? Oso joku politia. Az gaitezen, bai, Txiribiton, az gaitezen. Lehen da bizi Txiribitonek egin beza, zerena egin dezake Txiribitonek. Ba, txakuraren egin dezala. Hori, egin zaunka. Egin zaunka. Xe, gotxo. Tira, egin zaunka. Deixeste, haun goxeak dagoenean. Deixeste, izaten. Tira. Txiribitonek utza, ez du tantorik. Bate tantorik. Ez du puxkarririk, eaik. Dizeri nahi duke. Katuarena, esatu baterako. Katuarena, la kata emerena. Tira, zerbait egin eta gero asmatuko diagu, ea. Ea sein ondo egiten dudan. Mikuia! Gaixan dut ondo egiten. Horrek... Oso, doi, du, Fontxo! Horrek katua baino atar reumatikoa zirodik, mirri. Eintzakik ba, intzak? Begira zein bikainki egingo ditudan nik neureak. Entzun ondo. Ea. Ondo egiten dik? Egon. Katua? Ea monja, ze ondo egiten duen? Egon orain. Txorrotxioa? Benetan, aitortu beharko diagu, artista dela, Beren lengusua imitatzen ere bazekik. Ze iruditu zaizuen, Mirrita Txiribiton? Ze iruditu zaigun? Eta zergatik daukak hemen jarrita magnetofoi hau, Hori ze iruditu zaigun. Tramposoa lehena etxela. Tira, baina jolas bat besterik etzen. Jolas, trampatia, hori zeizi. Bai da, meritua bai, zue bezalako pilobak izatia. Zein alprojak zareten, nola naire zuen amak badauka merito gehiago bai. Ez da gauze erraza, kirikiriken, ez da gauze erraza, ama gezurtatzen. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, den esaten dio. Euritan makutsik, kirikirika, euritan makutsik, ibiltzen bagara. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, koko, dena esaten dio.
murgildu ezkero, kirikiri kendu, dena jakiten du, kirikirikin zelan badakik, kirikiriko, atzikiak esaten dio, kirikiriko, dena esaten dio. Ez dia ontzitik, kirikirikut, ez dia ontzitik, harrapatzen badut, kirikiriken du, den jakiten du, kirikirikin zelan badakik, kirikiriko, atzikiak esaten dio, kirikiriko, dena esaten dio. Bustinan plastaka, kirikirikaitz, bustinan plastaka, ni ibiltzen banaiz, kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin zelan badakik, kirikiriko, atzikiak esaten dio, kirikiriko, dena esaten dio. Naiz eta alproja eta tramposuak izan. Posak ere mateizkiatzu eta... Tira, pena merezi du bai, zue bezalako bilobak izatia. Tira, baina... Ai, olentzero oaintik etzaigu azaldu. Aizue, zu goze zara gizagoa. Aizue, badakizue, badago Euskal Herrin gizon jakintxu bat. Eta are jakingo du nun dagoen olentzero. Badakizue norden. Nor? Korbeako hartzaia. Ura baitala gizon jakintxua. Zergatik etzoazte beraren gana galdetzera? Arrazoia duzua, baina Martxelolo. Txirri, ba. Banoa gorbeiara hartzaiaren gana. Ea, olentzeroren berri zerbait dakin. Bai, ua. Gero hartze, txirri. Hoxe. Eta guk bitartean Euskal Telebista jarriko dugu. Ea futbol partido bat baote dagoen. Bai, Dinamarkaren aurka edo Auskalo, inoren aurka izango den. Behatz, magikoa. Baina zer? Alde benik! Zer gertatzen? Batekin nahikoa dut, ez du besterik behar. Alde! Baina zergatik zauden haserre? Zergatik nagoen hain haserre? Bai. Zergatik nagoen hain haserre? Bai, zergatik zaude haserre, nik ez dizut ezer egin, jauna? Zergatik nagoen hain haserre? Ez dizut ezer txere ulertzen. Zer gertatzen zaizu? Utzi lemizire estem. Kontatuko dizut, ene zoritxarra! Bai, kontatu iezadazu, berabat kezkaturi naukazu dagoneko, hartzaia? Orain dela 3 aste, Bai. nire txakurra katarruak harrapatu zuen. Kontxo. Bai, eta nola azkeneko bolada honetan otso ugari dabilen hemendik? Hemen gorbeian otsoak? Bai, Ai, ama. dendara joan nintzen, Bai. txakur berri baten bila. Oso ederki egin zenuen, ta? Baina, etxeko dendako nagusiak, zera esan zidan, hau besterik ez zuela. Hau besterik ez, Hau besterik ez. Eta nahiko merke jarri zidonez, erosi egin nuen. Bai. Eta ze izen jarri diozu, zakur txatxua dirudi, Txatxua, esan zidan, hau hemen egon ezkero, 8 horik elitzaigukela horbilduko. Eta ardiak oso gustoko dituela. Bai. Ta, izenik edo badu? Besterik jakinez eta pintxo jarri diot. Pintxo. Bai. Ta, zer moduz, zaitza aldu hartaldea? Hartaldea zaindu? Bai. Alde! Hartaldea zaindu. Arkume txiki bat ere ez daukat, honezkero. Nola daiteke hori? Denak jatizkit. Pintxozekin oso horrek. Raiua. Entzun, gozaltzeko ardi bat. Bai. Baskaltzeko 2 ardi. Afaltzeko beste 2. Alde! Kontxo, bartarratzean, azkeneko 2 irentzi zituen. Kontxo, ulertzen alduzu bain ere desgrazia. Bai, ulertzen dut.
Aizu, baina gauza bat egin. Gorbeako hartzaia eta ardirik gabe. Gauza bat egin behar zenuke, hartzaia. Zergatik ez duaz berriz ere erosi zenuen denda horretara, eta dendari gezurti horri gezurra esantizula, eta berriz ere itzultzeko honegatik pagatu zenituen txamponak? Hori da batxarrena? Ez zidala gezurrik esan ordea? Nola ez zuela gezurrik esan? Jakina ba, begien biztakoa da honek ardiak oso gustoko dituela, denak irentzi baititu. Bai. Eta hortzoak ez direla hemendik hurbilduko, jakina. Alde batetik, batere ardirik ez dagoelako honez gero. Eta beste aldetik, beraiek ere jango ote dituen beldurrez. Bai, ez da harritzekoa. Sentitzen dut ba hartzaia, baina noski ni natzaizu horregatik etorri, neure kezka ere badut. Eta esango dizut gainera. Esan. Ara, gaurkoan, Olentzero, gonbidatu dugu guk etxean bazkaltzera. Eta... Alde! Honek bazkaltzeko zea entzuten duenean, alde mendik! Alde! Kontxo! Eta esan dizudan bezala, bazkaltzera gonbidatu dugu, eta oraindik begirazte ordu dugun, eta oraindik ez dugu harren arrastorik ere. Ta, zuganan entorrenea lagunduko otezen idan, non da bilen edo jakitera? Jakin honezkeronik ez ere estakit, bat ere ez, deusai. Tira, Gorbeiako hartzaia, etzaidazula esan, zuzera Euskal Herriko gizonik ospetsuenetako bat. Zuk badakizu, aize goa edo aize ifarrak eraman duela batetik bestera edo Olentzero. Etzaidazula hori ukatu. Ez, errekontxo, ez dakidala, ez dakidala, kontxo. Ez dizut, ez dakidala, Baina zer gertatzen zaizu, ez dizututik eulertzen gaurkoan? Esan dakizu, nik neure ardien begietan igartzen dituela gertatzekoak ziren gauza guztiak. Etorkizuna, nolako eguraldia ongo zen dena, ardien begietan igartzen nuenik. Eta orain nola ardirik ez dudan, ez zaukaten zer asmatzenik. Noski. Aizu, ideia bat daukat, ardiak falta zaizkizu, baina orain zakur pintxo hori baduzu, agian bere begietan begira dezakezu? Kontxo, ez da okurrentzia makala? Aproba egingo dut! Egin ezazu, Pintxo! Enda, honai, ea honen begietan zer igartzen den. Ea? Alde! Ospina! Alde! Ikusi hori! Zer gertatzen da orain? Zer gertatzen den? Bai. Horren begietan, gauza bakarra ikusten da. Zer ikusten da? Alako sabela handi bat. Eta bertan txartel bat zintzilik. Txartel? Bai. Zer dio txartelak? Bete nazazue! Tripontzialena! Tripontzialena! Tira ba, Gorbeiako hartzaia, sentitzen dut benetan. Zeure kezkalde batetik eta tera. Nerea ere, konpondu ezin dezakezunez, alde egin beharko dut zai baitauzkan nire lagun guztiak, beraz... Aixu! Zer? Aixu! Zu laguntza bila etorri zara eta niz zoritxarri, ezin iman dizut. Bai. Baina zu lagundu nazakezu. Bueno, laguntzeri baldin badut behintzat, presto naukaztu, bai? Ez raidazu hemen Gorbeiaren gaiurrean zeharra jelgin ezake, ardirik gabe. Langabezian geratu naizeta. Tira. Hori fantasia arazo bat besterik ez duzu, Gorbeiako hartzaia. Fantasia? Esango dizut. Bai. Zergatik ez duzu hemen Gorbeia inguru hontan hipopotamo talde bat osatzen. Hipopotamo talde bat? Bai, gizona, dagoneko lehenengo hipopotamoa baduzu. Egia da, hipopotamoa badu! Esango dizut, osatu ezazu hemen Gorbeian hipopotamo lehenengo taldea, eta ziur naiz Eusko Jaurlaritzaren nekazaritza sailak laguntza ere eskainiko lizukeela. Subentzio bat, alegia? Noski, hipopotamo talde bat hemen antolatu. Bai, jauna! Eta beste ideia bat ere badut, entzun, areago oraindik. Nola dabiltz orain Frantzian edo Espainia artean ez dakitela non kokatu Disneylandia berri hori? Bai. Agian, hemen Euskal Herrian Gorbeian kokatu dezakete zeure hipopotamo taldearen ondoan. Egia diozu! Noski, tira hartzaia! Urren artea, agur eta eskerrik asko guztiagatik. Eskerrik asko, Juri! Hasiko gara, pintxo, atxo! Ea, hipopotamo ariketak egitera, ea! Bat, bi,
Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat. Oso ondo bai, aizu, baina Mirri eta Txiribiton ez dakizue zer gertatu zaidan Gorbeia mendian. Ez dakigula? Telebistan ikusi diago eta ez dakigula. Ikusi duzuela? Bai, dena ikusi diago. Beno. Aizue, por cierto, nortzu dira, hauek? Hauek nortzu dira, oso adiskide jatorrak. Bai. Bai, tulutari ematen zioteko hor. Eta zer izan da orain joduzuen hori? Oso gozan politxa. Quinteto en trebe. Trabe? Bai. Beraz oso trabeak direlako. Eta orain zer eskaini behar digute? Zer jo behar diguzue? Ator, mutiletza. Ator, eta gu guazen. Guazen, gero arte.
Nik uste, merezi dutela hauek ere mokadutxo bat, eh? Bai, besteek irabazi duten ez, zergatik ez dauek. Tira, zoazte bada amoinaren gana, eta berak sukaldean emango dizue. Zoazte bai. Zertxo bai. Gero arte. Eskerrik asko. Honek ere? Baina, debitako. Ea oraingoan, olentzero baden, eh? Bai, behintzat badu garaia. Ea, Txiribiton, oa atea irikitzea. Berenekoak, venga! Bai, Jar, zaitezte, kontxo! Ja, oroitzen hortaz ere. Jarri ondo zuen lekutan, ea ingerutxoak, eskutxoak. Ez ibili marmaka, Baina astotxoa ez horregon, astotxoak behan egon behar du, tira. Ea hartzaia, San Joseren ondoan. Horen ekatota gaude, xuste duzue. Zer? Esalda olentzero. Nor da orain? Ara. Zorionak emateko eskutiz bat. Zorionak emateko. Zuek eskejatu, Gu ere, baina zer gertatzen zaila hauei? Ai, hau naspilatzen ari zaigu. Nahi dugu! Nahi dugu! Manero estatu egiten dira. Nahi dugu! Baskaldu! Aizu, ez? Baskaldu! Fuera, mendik, bestela, ertzantzari deituko diot. Ze arraio hemen manifestaldiak egiten. Aiza, txirri! Zer? Ez dukidia makala izan. Zerena? Ertzaintzarena. Zeatik ez diok ertzaintzarik galdetzen ea olentzeron ondagoen. Kontxo egia duk, mirri? Beraie jakin lezakete zertxo bai. Dudarik gabe, berak jakin dezakete galdurik baldin badagoero. Banoa ba ertzaintzaren gana. Hoixe. Bai suerte txarra geurea. Egu berri eguna eta guardian egon behar. Arrazoi du. Eista suerte txarra ez. Kapitainak inbiria digulako ezartzen zizkigu beti zerbitzurik gogorren eta batzenak. Baina, nolako lerdokeria? Hiri tipo hona daukalako kapitainak inbiria? Itzak, tontolokeriarik izan. Kapitainak neri zirak inbiria. Ederra eta guapua taltua naizenez, beti neskatekien aurrean kompetentzia egiten dio dalako. Hiri, inbiriadik nire laguna izelako, kagina. Bai, aizak. Dena den, guk egu berri eguna behar den bezala ospatu behar diagu, Behar den bezala, historiari gabe. Orduan, entzun ondo. Inor, gu molestatzera etortzen ausartzen baldin bada, nola egin behar diogu? Baina, tipo txepela. Baina, kontxo! Butik egin dago. Neri ez dirak eman behar. Inor etorri ezkero. Gu molestatzera gaur. Ari eman behar diok. Ea, ulertu duan. Inor etorri ezkero, zein behar da? Baina, tipo basatia. Butik egin dago. Baina burutik, hagina, horretxeatik nauri sargentua eta kabo besterik ez. Kontxo. Entzun, X-sargentuari, 2 sartako eman dizkiok. Sargentuak iri, 3 bueltatu behar dizkik beraz. Bai jauna, eset, baietz. Makurtu burua. Burua makurtu. Berri bere? Bai. Hori propinatxoa duk. Ze uste du. Bide sargentuari egurra ematen? Hola ikasiko duk. Astu ditzagun lelokeri hauek. Eta egu berri eguna behar den bezala ospatzeko? Ez dakigun nork bialdu digun tarta hori? Ekatzak, eta jane ingo dugu bapo. Askar, ekatzak! Os!
Bai. Tarta goxoa. Baina. Kontxo! Uztapakian tarta. Nor da hemen sargentoa? Ni. Beraz, neri busketarik handiena. Eta hiri busketarik txikiena. Tori. Tori. Epa! Tori txokolate buska bat ere bai. Hau niretzat. Hau dena niretzat. Ea. No. No habla. Señor, jodigaña. Acá. Gordita capura. A ver. Señor Dola. Horiga. Mantzak dana. Hori. Onduz. Azkar. Sí. Barkatu, jauna. Hau alda ertzaintzaren komisaldegia. Bai, hau da, eta zuk zeharra jo nahi duzu, kotxo. Tira, barkatuko didazu gaur bezalako egun batetan, molestatzera etortzea. Ez zaitu barkatuko, kontxo. Baina, ai... Mesedez. Kabo, ez zajo, oraindik behintzatez. Esan dezala ea zeharra jo nahi duen. Tira, esango dizut, nik ez dakit nondik hasi. Xeri. Ez, oso larrituan nabil, presakin nabil eta nahiago dut zer... Esertzeko agindu dizut! Esan dizut presatin nagoela eta ez daukadala esertzeko beharrik. Ez duzula eseri nahi. Ez dut eseri nahi oso presatin nabilelako. Eta kintxo. Eta kintxo eta xintzto. Irea duko zorik. Zer? Ai, mesedez, kentzaidazu... Tripazarra... Eseri nahi alduzu? Bai noski, jauna, bai noski. Eseri. Eta orain altxatu. Baina zergatik altxa? Altxa! Bai noski. Eseri berriz. Altxa! Bera! Gora! Bera! Gora! Bera! Aizu, mariatzen hasia naiz, dagoneko. Horrela ikasiko duzu, ona mareatzera ez etortzen. Bai jauna. Eixan, zeharra jo nahi duzu? Esango dizut, begira, gu olentzeroren zain geunden, bere zain geunden guztiok, eta ez da oraindik agertu, eta zuen ganan entorren, ea olentzeroren berririk bazenuten jakitera, besterik ez. Beraz, pertsona baten desagerketa? Bai, ala badio zuen, oski. Kabo, ekatzak desagerketen horria, fitxa. Azkar. Ea, susmorik balduzue, sekuestro edo baiketarik izan aldaiteke? Ez jauna, guk olentzero gonbidatu dugu, ez da, bazkaltzera, eta guztio zai geunden, eta ez da azaldu. Eta ez da azaldu. Besterik ez dakigu. Eskerrik asko, Kabo. Lehenengo gauza fitxa bete egin behar dugu. Ea, esaidazu nolako izena duen pertsona horrek. Bai, olentzero. Aditu aldu, Kabo. Nonbait horren familian seme-ala osko izan eta zerotik ordenatzen hasi duk. Bai, hau lehenengo azarrena izan da, olen zero, gero olen bat, olen bi, olen hiru eta bat. Ez dut uste anaiarik duenik, Ez. Ez? Baina, olen zero edo hori zer da, izena ala abizena? Biak. Biak? Olen zero orduan? Bueno. Zer dauzka, izen asko dauzka tiponek? Begi esan bai, olentzero deitzen diote leku batzutan, bestetan olentzaro, badira onentzaro deitzen dioten lekuak ere,
Egi esan, zuek diozun bezala izen askotxo ditu, bai. Espioiak eta lapurrak bezala, ez da? Ez, jauna, hau gizon ondradua da, Ikazkina da. Zen? Ikazkina, ikatza egiten duten hoietakoa. Ikatza 20. mendean? Ez du dirua asko irabazeko ofizio horrekin, Zagatik ez du butanoa saltzen? Txo. Ea, ezaiguzu, zenbat urte ditu? Asko. Asko? Zenbat, 20? Ez gehiago. Askoz gehiago. 21? Askoz ere gehiago. Askoz ere gehiago? 22? Ki ba, 200 edo 300, nizer dakit, pilo bat. Entzuna dut. Momia baten bila, zebilek tipo hau. Baina. Ea, ezaiguzu, zurekin ze eratako harremanak ditu. Amoina alduzu edo emaztea edo izeba? Ez, ezaguna bakarrik. Eta gainera gizonezkoa da, ez da Andra. Ez da Andra. Aizue, baina ez didazu esango, zuek ertzainek ez duzuela Olentzaro ezagutzen. Olentzaro Euskal Herri guztian da ezaguna. Aizu. Guk edozein pertsona ezagutzen dugu, Gure fitxerotan denak daude salduta, Eta gainera, lotxagabe horrek oaindik ez diguzu zure izena esan. Ea, zein da? Bai, nik Txirri izena dut. Nola esan duzu? Txirri? Eta ez aldizu lotxarik ematen. Aizue, zue bio konto dago. Lagunduko didazue Olentzero bilatzen bai ala ez. Hotxo! Itxoin pixka. Gure nagusiari hotz egingo dio. Aizu? Retolaza jaunaren etxea? Bai, zer nahi duzu? Zer nahi dudan? Berarekin hitz egin, kontxo? Bere alaxe esango diot. Hoixe. Kabo, hasi zera, kalabozua prestatzen. Uste diat, zera, txitsi edo pitxi edo nola den hau? Zera, espetxeratzeko agindua emango digula. Garaiotan nor da? Aizu, nausi! Oi, ez da? Retolaza gauna? Bai. Zera, komisaldegiti ditzen dizut. Aizu, sargento. Espero dut Eguberri Bazkalondoan ni maitik altxarazteko, arrazoi axala handiko bat izango duzula? Zera naiz, sargentoa naiz, ez zuzula pentsa, Begira, hemen zera dago, tipo txatxu bat etorri zaigu, eta ez dakit, zera, pertsona baten desagerketa zera denuntziatu egin nahi dula, zera, Olentzero edo Olentzeroren berri jakin nahi du. Olentzeroren berri? Badakit, esaiozu lasai egon dadila. Aurten lan handiz opariak banatzen dabilela eta pixka bat atzeratuta dabilela, baina ondo dagoela, gure etxetik honezkero pasa da. Por cierto, ez aldute komisaldegira tarta hundi eder bat eraman? Etxerako enkargatu nuen eta nahaztuta uste dut horra bidali dutela. Tarta hundi bat? Bai. Txokolate eta guzti? Bai. Entzun nausi, nahaztuta guretzako zelakoan, kauak eta biok jan egin dugu. Zuek, jan? Bai, oso goxua zegoen, Aze parea. Bai, xena juzu oso goxua zegoen, memutan. Primeran, esaiozue hor dagoen tipo horri telefonoan jartzeko. Tipo hau, txitsi edo pitxau? Bai. Zurekin hitzein nahi du? Utzi. Retolaza jauna, bai? Bai, arratsaldeo, nortzara? Ni Txirri Pailazoa naiz. Kontxo, Txirri, benetako Txirri Euskal Telebistakoa? Bai, jauna, bai. Jo, astero ikusten zaitu telebistaz. Ara. Oso saio derra egiten duzu, Mil esker. Mirri eta horrelakoei egurra, Txirri? Bai, jauna, bai. Aizu. Bai. Lasai egon zaitez, Olentzero atzeratuta dabil, baina lanean ari da eta. Benetan lasaitu egiten nauzu, jauna? Aizu, Txirri, mesedetxo bat egingo aldi dazu. Bai, noski, nahi duzuna. Arritzazu arren horko bi pajaro horiek eta kalabozoan gorde itzazu. Bai.
ez dut uste inori mesede egingo diotenik hor jarraitzen badute. Eta nirea zen tarta jan besterik ez dute egin. Eskerrik asko, Txirri. Agurta, urren arte. Gusto handiz egingo dizut, jauna. Urren arte, agur. Beraz entzun alduzu, iskiriak? Nor joango da kalabozora? Tira! Aize giltzapera! Nazkantealenak! Tira! Segi! Txiribiton esan behar dizuet, ertzaintzaren egon naiz, eta badirudi olentzero lanpetua da bilela oso. Eta aurki dugu hemen, gurekin. Bai, eta? Baina, por cierto, hau zein da? Iñaki, mago. Iñaki. Haundi eta jatorra. Bueno, jarrai bezala magiak egiten orduan. Jarraitu. Tira, gero arte, Iñaki.
ikusi dituzue, gustatu atzaizkitzuek Iñakik egin ditun ariketa horiek. Bai, ze politak ziren, ezta? Ba, horrelako ariketak egiteko badakizue zer behar da? Ez dakit. Badakizu, begira. Horrelako ariketak egiteko badakizue zer egin behar da? Ba, hola, asko konzentratu. Badakizue, konzentrazioa dala eta ez dala. Badakizue behin batean zuriko izena zuen mutiko bat zer gertatu zitzaio? Ez dakizue? Ointxe kontatu behar dizuet. Ara, zuriko zan mutiko bat zuen bezala xola guztia bat futbolian, eta korrika eta asko gustatzen zitzaion ibiltzia. Baina irakurtzen tutik etzekin. Etzekin irakurtzen, eta batuketak egiten gutxiago. Eta badakizue zergatik? Andereñoak zerbait galdetzen zionean, beti holaxe egoten zen pentsatzen. Parkera ateratzen zenean, jokatu behar zuen futbol partiduaz. Jakina, galdetzen zion zen badira, 110 eta 15. Zer? Etzekien. Eta orduan, behin batean, hori zala eta bere gurasoek eta andereñoak esan zien. Zuriko, konzentrazioa falta daukazu. Eta zuriko alaxe geratu zan. Eta zer da konzentrazioa? Andereñoak esan zion. Zuk lortu nahi duzun horretan, aldez aurretik olaxe jarri eta pentsatzia. Bai, hori sein behar depa. Eta hori egin eta asmatu egin zuen. Horregatik, arrezkero, zuriko, andereñoa galdetzen zion, zer badira 110 eta 15, eta zuriko esaten zuen, zen badira. Bi. Ez, zen badira. 125. Oso ondo, birri. Horrela xeratzuten zuen zuriko. Eta nola jakin duzuzu? Konzentratu linegolakoa, muña. Rexegatik. Konzentratuko algera gu ere, bai. Eta ia olentzero azaltze zaigun behingo. Bai. Zer egitzen zaizue? Konzentratzen bagera olak. Konzentratzen gabe. Konzentratu zaitezte, olentzero etorriko dela. Indarrak einea, pentsatu dela begiak itxita. Olentzero etorri dadila, pentsatu. Pentsatu goz. Seguro etorriko dela bera, pentsatu. Olentzero. Konzentrazioak funtzionatu egin du! Hala izan da, muñak arrazoia zuen. Guazen azkari arzolako opari ekarri ditu. Olentzero, begiratzen bat opari ekarriko zituen gure. Noski. Olentzero goze dagoen guztia. Ekarri jotzu zertxo bai. Olentzero janari bila, Bitartean, eseri zeike olentzero. Zatozte, eseri txuek ere bai hemen. Txuek ere bai. Eseri olentzeroren inguruan. Zuan hartzaitxo. Emango dizuegu, Bitartean, ikus ditzagun opariak. Ara zer dakarten olentzero begira. Zenbat janari. Eta patata, ituekin, tori. Hortxe jarri behar aldezu, Jesus. Oida, janbiarra. Begiratu azpian. Azpian egongo da. Ea, nolako, txoin pixka bat, txoin. Ea nolako opariak ekarri ditu. Baina, hemen, lastoa besterik ez da, ho? Ea, begiratu bebean mirrika muñak esan duen bezala. Bebean egongo da, begiratu ondo. Ai, zer, oparitxo bat. Zer? Akina. Mirri. Txiribitonen bozina. Beraz, hau olentzero ez da. Hau trampa bat da. Potoloak egin digun trampa bat. Aizazu. Olentzero. Tramposo. Olentzero, Eta gure oiasko osoa jandu. Osorik ez du bajandana. Potolo. Baina zergatik aizonelako atxiribiton.
Eta orain egitazko olentzeroari zer eman behar dio. Hau da... Muina ez dut uste dagoeneko egitazko olentzero eta denik. Hau da tristura gabonak eta olentzerorik. Zer pena. Ez daukago oparirik. Ara begira gola zein triste dagoen. Ara! Egu berri zoriontzuak denei. Berandu, baina iritsi naiz. Opari mordo bat eraman dizuet gainera. Merezi zenituzten hainbat eta hainbat, denboran itxaropena ez galtzeagatik. Ai, amonia, amonia. Olentzero beti da olentzero. Lehen bezalaxe, orain, eta baita gero ere. Opariak osasunez urratu, Mirri. Eskerrik asko! Biurrikeria gutxiago egin, eta badakizue. Datorren urtearen bukaeran ere, zuekin izango naiz, utz egin gabe. Bravo! Agur, lagunok! Agur! Eguen zoriontzuak, olentzeroren partez. Berdin! Guazen, opariak ikusi. Eskerrik asko lentzero, ai! Guazen San Jose Tama Virginia zuek ere. Ai, zenbat opari! Ai! Eta... Hemen dago. Hau ekarri didaten niri. Tira, guazen herri aldera. Arroxa irabidate eta horreiekin. Nik uste honek ospatzea merezikula. Nire ustez, etorrien gerutxoak, nire ustez, kantatu egin behar dugu Gabon abesti bat, bilantziko bat. Kantatuko aldugu. Bai! Aia ugabaren kantatuko dugu? Bai, horixe! Ea ba, musika! Aia ugabaren zoragarria, Jesus jaio da. Pamplona, Belenen, herritik herri, bila gabiltza, beraen. Ego berrion guztioi!